Negazioak pluralean, esaten ditugu existitzen direla, hizkuntzagatikoa, Euskal Herrian oso ezaguna duguna, baina badaude beste batzuk ere, generoagatikoa edo aniztasun funtzionalari ematen zaion tratamendua, zein erlijioa bera. Fokoa jarrita arraza, jatorri eta egoera sozioekonomikoari zelan aurre egin, sindikatu barnean egin dugu ariketa bat, gure buruak formatzeko, eta aldi berean ere bai, alternatibak eta konponbideak mahai gaineratzeko. Eta gauzak horrela, neurri batzuk planteatuko ditugu, neurriak gaur egun errealak direnak, tokian toki egin daitezkenak, hezkuntza komunitate ezberdina eta anitza kontutan izanik, instituzioetatik edo hezkuntza komunitateetatik. Gonbidatu ezberdinak ditugu, egun Euskal Herrian aditu eta arituak direnak, zein nazioartetik, Kataluniatik izango dugu ere bai gonbidatu bat, bereziki harrera protokoloan sakontzeko nolabait, oso argi daukagu, barne mailako lanketa honetan jarraitu behar dugula eta eragileekin ere bai partekatu behar dugula, anitzen artean egin behar dugu eta gainera gure baitan dagoen zerbait denez ikuspegi dekolonial eta antiarrazista batetik erantzun beharko diogu, Euskal Herrian kokatua eta ikuspegi ezkertiarra eta feminista duena. Sistema kolonial honek sortu duen hori aztertu, gure barruan nola eragiten duen pertsona bezala eta kolektibo bezala ikusi eta horri aurre egiteko neurri konkretuak